Nik argazkilaritza ikustet nik hitzetan edo beste erabatea kontatzia ez dakaten erraminta badala. Orduan, bai ikustet argazki ikiteko garaien edo nire argazkilaritza estilon badaola zerbait, igual kontatzeuna edo niretaz zerbait esateuna. Eta bai, poesia visual hortan, pixkat izan zen berpiztu inunen jarri ziren etiketa hori, eta hori bai izan zen, ze nire lehen proiektu izan zen audiovisualakin hasi nintzenak harreman aukitzen, beti gustatu izan zait, eta banekan hor jakin mina o kuriosiade hori izateken, mugimendua, musika, ritmok, argazkiak ez dakana, eta hor jarri ziren, poesia visuala, eta pixkat horrekin gelditu zitzaidan, baina gero azkenen nik ez dakit, nik argazki kiteitut gustatzen zaizkiten gauzak, ikusteitutenak, begila jute zaitenak, edo zerbait kontatzeko dakaten behar hori, irudira eman da. Aipatuzun proiektu hori okerrez banaiz, berpiztu da. Hori da. Hori izan zen pixkat, bai, bide bat zabaldu zuen proiektua edo, ez? Bai, hori izan zen, Bartzelonako azken urten idatzi nuen proiektua, eta oain laburte izango dia ja hori publikatu zala. Nik bere momentunez nion eman, bide asko, ze harrapatu zian epoka zail baten, eta ikustet baita Bartzelonako azken urte hortan idatzi nuna zala, momentu hortan zeon ikerrek barruntzekan zerbait kanporatzeko modua. Eta pandemia medio, pixkat izan zen puntu bat nik Bartzelona utzi berri izan nuna. Eta rodajia eta dana izan zen Euskal Herrin, hemen sortu zen proiektu bat izan zen. Naiz eta Bartzelonako ekipoa etorri zen, lagunak eta elkarrekin lana indako jendia. Eta bai izan zen lehen proiektua nakana superklaru zer nahi nun eta nola sortu nahi nun. Eta, lau urte pasadia eta bai izan da personalki niretzako proiektuik garrantzitsuena. Eta profesionalki baita, pixkat beti argazkilaritza indeten hontan salto bat edo beste parte bat erakustezuna. Igual pixkat lotura badakaela estilo aldetik, baina ja hori bideo gintzan sartu nintzen eta egin un proiektu bat zuzendari bezala.